geube pagara itsasoa. Beti esaten da, portuetako andrak eta emakumeak isekera edo karakterra handikoak direla, ezta? Hori holantze da edo famea da? Ez, hori holantzen da. Bai. Ata bizu kontu, arrantzale bateaz eskontzeza zenin, paper bidakazu zela itxeko. Zeuri eta zeuri zen arrana. Arlo guztixeta, Arlo guztixeta. Orduan ez da badixo, negarrain, ez. Aurrera in behar da eta kitxo. Eta emakumin papera gorra da, oso gorra da. Aurrean bitzazu da gauza guztia. Zeutzeko orale karga guzti, etxeko konto guztik, umin problema, arazo guzti eta karrezenak, hileku baiaten bagatzu, espagatzu zueldu geletzen gatzune, zorrak ordainu bibari. Matriarkadua izan da beti. Eta benetan izen da? Bai. Ze zeuek aukidozue ardurea, ez da, bai etzeko? Bai, gizonak pentsaten genduen itxasora jutia, zeba nahiko bela. Orduan hanrak hartzeben ardura guztia. Etzeko ardurea zeuek aukidozue? Etxekua eta beste gauza askona. Nire guintzat, ontxe be, neuna zerutun dutena kontu, eta eskolaren arezuan, bizitzako. Porque ni amaidu urtea zazin izan biharrian, eskolan iberi izan ez neban gehiagirik aprobetxe ez jaten kustaten da. Generalmente desizio hartzikuk. Gizonak etorri orduko plantiteko desizio, Holanda honetara da eta honetara da. Ez gizona bobuk izan dizelako, Berbion handrak urten da, fabrikantik da, primera divizioneko eta freskerak eta. Gizona moldazkoko keinarre, are gizonak izan diez, benetan modernu, jakin jauna, nire handriek balizudako, eta berat, darula total guzondota. Nire gizonak, ontxe bestaki, baina lehen ezek gixen, kartilla bat baeuan, 2, 3 eta zemat eguan bez. Sekul ez di arduratu, eta nire gizona morun gexenak, Ez di arduratu, banku bai gixen uneguan. Baina, porque gizona juten zin itxos baltzine hoten zin, oxan zeru eta behian ure, holantxen nite. Baina gero torten zin etxea eta, listo, baeuan, espaeuan, eta zer, porque, claro, mainelape, eurape ez dakarre soldata fijoik. Du, zemate arrantzaten daben, eta bentan araberan. Sekule ez da jakitzen zema kobratzen oraben. Sekule bez. Eta hori gogorra da. Eurak ez dakixe eta norberapez. Eta orduan ongo egin ondo kobrarau gorden berde, porque datorren ginen ez dakiau ze izangoran, eta beti holantxenik. Ni bezek eta ez, zirian deitxeku zareinak, umiak eurak hasi, beti etxia, atunduta etxite, bajatu, sari josi, etxera, beti dadana erute ben eurak. Eta senarra kanpoan? Da, senar betxasuan. Baina honek benetan superwoman dira. Da lehen, entzun bezine, invisibli zirian, egisa da. Da horretxe bena biharra... Esan euren lana baloretan ez da? Bapez, claro. Portuko beharrak, portukoak orduan andraskoak izen dozu ez, bai zareginek... Bai dana, loizetakuek eta darak. Itxitz izan dugu igual gizonen beti, bigarraztuna edo bada, itxitz izan dugu gizonen bat, beti lagunduteko edo, bai ostantzien handarken jau. Eta zelan konpondu zari gizonakaz? Zelan izen da andran eta gizonen arteko hartu emona portu? Ni neuri izango zut, neurie, neu jefie. Nire gizon garau batek ez dut musikaltza. Bate peze, eta behitu imizan nahi gizon edadeko kondizeri. Bai horretako zeu perrespondidu bizu. Badinozu bai, hau bai da. Dez badinozu ez. De reunioetan bazar bat ezan bizu haulan. Si quieres como hombre, aletxe.
Y si quieres como mujer, como quieras. Ni hemen nahi da gizona nahi Andri. ¿Cómo fue empezar con una chica de Duro. 25 años, empezar en el Por foro de eso, Ondarroa? tenía 25 añitos. Hace 33 años, te puedes imaginar. En ese momento, y todavía, el mundo de la mar, como habéis podido observar, es masculino. Hombre, hay chicas en las oficinas y eso, pero lo que es el tema mar es masculino. Cuando empecé yo había dos armadoras, Mari Carmen Aldarondo y su cuñada María Ángeles, que ya eran señoras pues más mayores. Yo, una mocosa. Pues al principio me trataron como una mocosa. Me costó abrirme camino, mucho. Portu ez mundu de hombres, ordune guke geuri ez jateko, ata emizun energizioz, ordun horrek eraizku guri, esatuten da, aurrea etxite, gizona baino hondikan jarkera hori haua. Bueno, en el puerto antes era, aunque en Bermeo somos mujeres con genio y con... porque al final te tienes que poner en tu sitio muchas veces y decir, hey, que tú y yo somos iguales, que aquí no hay nadie más que nadie. Entonces tú tienes que, pues eso, ponerte en tu sitio en muchas situaciones e incluso algunas veces atacas antes de que te ataquen, por si acaso. La mejor defensa es un buen ataque, ¿no? ¿no? Es verdad que se te forja un carácter un poco, pues eso, de puerto. Eta guk etxen dugu biharra, gutxi gora bera, bertan mar bat gizoneaz. Ezin ginkea txanta, porque egin bizu. Baina matriarkado zautura uze hau bai, zareko kontzei izan zen, eta karakter duen emakumite isiko bai izan da, zareko kontzei, karakter duenak eta emakume gogorrak izan diz. horre gongaz, beti. Baina, bueno, kresalak gero emoten dau karakterra. Bai, zeo zen unun bara. Eta nortasuna eta bizu. Da jakin bizu erabiltzen. Da gaz. Portuko Andritakar salitraire.